Eta uste dut hor, badaudela, ez dakit, zumitzak kontatzeko zer garen, baina beste ikuspegi batetatik, ez? Niri interesatzen zera beste ikuspegi batetatik, ez? Edo estereotipoetatik apartexeago, edo ez dakit. Gogoan neukan hor arakatzeko, zer heredatu dugu, gure gurasoengandik, zer utzi nahi diagun oinordekotzan hurrengoei, ez? Transmisio edo genealogia hori mikroskopioz behitzeko aukera ematen zidan da. Bueno, gero irakurre bezala ere asko interesatzen zait gai hori, aita seme, ama, alaba, familia gustatzen zait gai bezala. Azkenean instituzio bat da, ez? Botere harreman asko daude jokoan, rolak, bueno, azkenean da, estatu bat da, familia bat estatu bat da, ez? Bere udaletxe, bere polizia, bere ongi pasatzeko toki, bere zera guztiekin, ez? Orduan, bueno, igual estatua ezalako gauza handi nahi eta erraldoietan sartu aurretik, etxean behitzea ere ez dago, alperrikakoa, eta horregatik. Nire helburua da nik hori kontatzea lortzea. Hori da nire helburuetako bat. Alegia, nik kontatu nahi deten hori, nire ustez, nire behietaren ni nire irakurlea nahi zenean hori irakurtzea. Baina nire beste helburuetako bat da, irakurlegoak hori irakurtzen duenean, beste toki batera joatea, ez? Hori da kriston oparia. Niretzako da kriston oparia hori. Horregatik idazten dut.